Gaur hemen emango dudan tailer hau berez, bakoitzak bere etxean grabazio txikiak egiteko klasetxu bat da, bai izan leike gure kasuan eta musikari askoren kasuan bere musika proiektuak eta sorkuntzak aurrera emateko, eta baita ere gure herrian dauden hainbat eragilerentzat eta haien kuinak edo audio montaketak montatzeko kapazitatea emoteko. Azkenean, sarearen 20. urteurrenaren ospakizuna den aste honetan, hainbat artista pasatu dira haien sorkuntzak erakusten, nondik datozen egiten, nondik inspiratzen diren azaltzenetan, baina inork ez du azaldu zelan egin dezaken horrek batek bere etxean eta zelan egin dezaken bere musika, edo plazaratu dezaken bere musika. Eta horretarako uste genuen espazio ona zela hau eta kurtso hau egitera animatu egin naiz. Egia esan, gaur egungo sortzailentzako kriston abantaila izan da soinuak izan duen aurrera pauso hau, eta egia esan, badidez gaur prestatutako kurtso honetan, uste dut presupuesto totala 60 eurokoa dela, eta 60 eurorekin disko bat grabatzeko kapazitatea izatea, pentsazina zen orain dela urte batzu. Batez ere software librearen alde egin dut, gaur egun kristonago kalitatezko programak bai daude doan, eta gehien bat esan dakoa inbertsioa egin behar da Firewarean, ez softwarean.